30 urte dira lehen aldiz Zelujarrek lehen euskara plana martxan jarri zuela. Ordutik hainbat ezaugarri aldatu dira, batetik gure lan egiteko modua, baina bestetik enpresen edo bezperoen beharra ere aldatu egin da. Horregatik, 5 gako nagusi daudela esan daiteke euskara plan eraginkorrak implementatzeko edo martxan jartzeko. Bat, komunikazioa. Oso garrantzitsua izango da etxe barruan, enpresan ondo komunikatzea zer egingo dugun, nola egingo dugun eta nola eragingo dien horrek langilei. Horrek lagunduko digun uste txarrak, susmoak argitzen eta euskara planaren aliatuak ere bilatzen. 2. Adostasuna. Garrantzitsua izango da enpresako geruza guztietan onartzea euskara plana. Dela lantegian, bulegoan, zuzendaritzan, sindikatuetan, Gasteizko ordezkaritzan eta Donostiako ordezkaritzan. Enpresaren geruza guztietan ondo ikusia izan behar da plana. 3. Hizkuntza irizpideak. Garrantzitsua izango da enpresak ondo zehaztea hizkuntza bakoitza nola erabili behar duen. Horrela langile guztiek helburu eta egiteko modu berdinak edukiko dituzte eta denak egongo dira norabide berean lerrokatuta. 4. Helburu lorgarriak jartzea. Enpresaren sektoreak, aukerek eta baliabidek baldintzatuko dute helburu lorgarriak zeintzuk diren. Baina garrantzitsua da ahalik eta lorgarrienak zehaztea eta jarraipena egitea hainbat adierazleren bidez. Adierazle horiek gainera, enpresaren egoeraren arabera moldatzea eta egokitzea. 5. Lidergoa. Gakoetako bat izango da enpresan zehaztea zeinek egingo dion jarraipena euskara planari, zein izango da euskara planaren arduraduna eta zehaztea lantalde bat pertsona horri lagunduko diona plana gauzatzen eta jarraipena egiten. Aldela, talde hortan sartuko ditugu enpresako geruza ezberdinetan lan egiten duten lantaldeak, adostasun osoz lan egiteko eta ikuspegi ezberdinak jasotzeko planean zehar. Dela zuzendaritzako kideak, sindikalak, bulegoetakoak edo lantegikoak.